Arratsaldeko 3:32 minutu gaur emango zaio hasiera binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 10. jardunaldiari. Gaur hasiko da Azpeitian eta igandean amaituko da Mungiako Trobika pilotalekuan. Gogora ezagun, analisiekin eta pronostikoekin sartu aurretik sailkapena nola dagoen une honetan. Laso eta Albizu dira lider 8 punturekin, 5 puntu dituzte bigarren eta hirugarren urrenez urren Larrazabalek eta Mariezkurrenak eta Elordik eta Zabaletak 4 punturekin 4 bikote, 4., 5., 6. eta 7. postuan urrenez urren, Altuna Ezkurdia, Zabala Martija, Jaka Iztueta eta Artola Imaz, eta sailkapenaren zuloan 2 punturekin besterik ez, Peio Etxeberria eta Rezusta, beraz gauza asko erabaki daitezke jardunaldi honetan, hala ere oraindik oso irekia dago txapelketa eta sailkapena, batez ere azpiko postu horietan, eta jardunaldiari gaur Altuna eta Ezkurdiak Zabala eta Martijaren aurka ekingo diote. Lehen itzulian ezustekoa eman zuten, Zabalak eta Martijak Bartzelonan sekulako erakustaldia eman zuten biek alabiek, orain Azpeitian jokatuko da norgehiagoka, frontoi luzeagoa da, behar bada hori Zabalarentzat, mesede izan daiteke, Zabalak frontoi luzeetan erakutsi duelako asko jokatzen duela, hala ere Altuna eta Ezkurdia hartu behar ditut favorito, aurrekoan galdu bazuten ere Jokinek oso ongi jokatu zuen, oso partida ona, laure jokatu zuten, partida bikaina ikusgarria, eta oso parekatua, oroar, hain parekatua 22 eta 21 amaitu zela Luzaiden. Baina Jokin alako momentuetan, momentu erabakigarrietan hazioi da, Ezkurdiak atzean ere bermea emango dio, Zabala eta Martijari kostako zaie dezente, tantoan amaitzea badakigu ezker horman ezinbestean sartu beharra daukatela Ezkurdia pasatzeko, eta Ezkurdia alik eta deserosoen eduki bestela Arbizuarra erakusten ari da pilota baldin eta ze distantziatara hartzen duen luzatzeko gai ere badela. Zabalak protagonismoa izan beharko du, aurrean Jokini bizi jokatu beharko dio, eta horretarako nortasuna badu inolako zalantzari gabe nahiarako aurrelariak, eta ikusiko du baina Altuna eta Ezkurdia hartzen ditut favorito. Bihar Markina Xemenen jokatuko da, Jaka eta Iztueta, Peña eta Imazen aurka, Iñaki Artola oraindik ere ez da osatu, eta bere ordez Jon Ander Peñak jokatuko du beste jardunaldi batez Ander Imazekin, horregatik Jaka eta Iztueta ikusten ditut hemen favorito. Egia da, aurreko astean pasara handi xamarra hartu zutela Laso eta Albizuren aurka, eta hori noski kolpe gogorra izango zen bikotearentzat. Hala ere Jaka asko jokatzen ari da, Martxelek ere atzean dominatu beharko luke Imaz, eta horrek noski abaguneak sortu ez Jakari, eta logika horri begiratuta Peña deseroso antzean arituko da, badakigu defentsan ere bolea zaritzeko eta ez dituela behar bada baliabide honenak Tolosako aurrelariak, eta horregatik Jaka eta Iztueta ikusten ditut hemen favorito. Bihar baita ere Lizarrako Remontibal pilotalekuan Laso eta Albizu, Larrazabal eta Mariezkurrenaren aurka, hemen Laso eta Albizu hartu behar ditu favorito, izan ere irabazten ari dira favoritoaren etiketa hori, sekulako txapelketa jokatzen ari dira, partida bakarra galdu dute, hain zuzen ere Larrazabal eta Mariezkurrenaren aurka Donostiako Atano 3. galdu zuten partida ura, eta hori ere 20ean galdu zuten partida gogoangarria izan zen, asko jokatu zuten laurek, baina azkenerako garaipena aipatu bezala Larrazabal eta Mariezkurrenarentzat izan zen, eta hemen Jonek aukeraren bat izan nahi badute behintzat, Jonek era bat atera beharko du Jotik Unai Laso, sartzen denean izan dadila defentsan sartzen dela edo Albizuri pilota txarrak entzeko, bestela une honetan Unai dagoen bezala sekulako gaitasuna dauka erritmoa aldatzeko, aurrean sotamano sartzen duenean ikeragarri luzatzen du kantxa, Ormabikoarekin ere min egiten du, ezker gantxoarekin sekulako erakustaldiak ematen ari da, eta hori dena horrela izan da, Jon Ander Albizu atzean patxadaz ari da gustora gozatzen kantxan,
eta Albizu horrela oso zaila da hauei irabaztea, eta Larrazabalek, bizi jokatu beharko dio ere Lasori, Jon Ander Albizu ere deseroso eduki, eta hala ere, Laso eta Albizu hemen favorito. Eta igandean Mungiako Trobika pilotalekuan, Elordi eta Zabaleta, Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka, Peio Etxeberria eta Rezustarentzat, funtsezko norgehiagoka izango da igandekoa, 2 punturekin dira, laurekin da 6. Sailkatua, naiz eta badakizuen laurekin dauden horiek zenolako saltxa daukaten, hor, hemen Lordi eta Zabalet da. Aurrekoan iruditzen zait gaitzeko erakustalia eman zutela, Altunak eta Ezkurdiak horrela ongi jokatuta, horrela irabaztea, ez baita bat ere erraza, baina Aitor Elordik aurrean inteligente jokatzen jakin zuen, atzean ere Jose Javier Zabaletak eutsi zion partidaren amaierara arte eta zapratu behar zuenean, hemen Elordi eta Zabaleta, eta Peiok eta Rezustak, Peiok erabaki hortasun handiarekin jokatu beharko du, oso ongi egin beharko ditu gauzak aurrera joan eta gantxoarekin tantoa amaitzeko, eta Rezustak lapa bat bezala izan behar du, normalean izaten den bezala, eta noski alduenean Elordiri pilotak endu, horretarako gaitasuna badu, ezkerra izanik, eta pilotak atzeratzea. Ikusiko du zer gertatzen den jardunaldi honetan, guk gero Altunak eta Ezkurdiak Zabala eta Martijaren aurka Azpeitian jokatuko duten norgehiagoka horren analisia egingo dugu.